Bideo honetan, estimazioaren adibide bat ikusiko dugu. Adibidez, 33 euroren 119 kalkulatu behar baldin badugu, gure ikasleek dagoeneko ikasi dute 120 kalkulatzen. Eta oso errez egingo dute estimazio bat 120era ekarriz eta esango dute 6,6 euro direla. Edo 12 metroren 178 kalkulatu behar dugu, gure estimazioa 175era izango da eta izango dugu dela erdia gehi erdiaren erdia. Beraz, 9 metro. Edo 40 litroren 115 kalkulatu behar dugu, kasu honetan zehatza egingo dugu, baina deskonposatuko dugu 115, 110 eta 105aren artean, beraz, 82, 6 litro. Edo 48 kiloren adibidez 125 egin behar baldin badugu, kasu honetan borobilduko ditugu kiloak. 50 kiloren 125 eta badakigu dela erdiaren erdia, beraz 12,5 kilo izango dira gutxi gora bera 48 kiloren 125. Edo 6 kilometroren 102 egin behar baldin badugu, kasu honetan zehatza bilatuko dugu 101 eta 101 gehituz. Beraz, 0,12 edo 120 0,120 metro izango dira.